luzaroan gaude hemen. Duela 2000 urte gutariko batek idatzi zuen neskato hitza Akitaniako hilerri batean. Gero 11. mendean idatzi genuen gu hitza. 14. mendean lur. 16. mendean euskara. Eta 17. mendean Euskal Herri. Baina zer idatzi behar dugu 21. mendean? Adibidez, idatzi behar dugu etorkizun. Idatzi behar dugu elkarrekin. Eta idatzi behar dugu erabaki.